Brian! Arratsaldeon, ongi etorri. Kaixo, Brian. Askotan izan zaitzu hemen, ez? Bestak beste LGTBI eta trans kolektiboari buruz erbaitzen. Baina gaur beste gauza batetaz arituko zara, ez da? Oso desberdina, bai. Pixkat, ijito esperientziaz, edo nire bizipenetatik itzaitia. Da, zer da ijitoa izatea? Zeure hitzetan hausnarketa bat merezi dauen galdera bat da? Bai, azkenean identitatea zari gara, ez? Uste dut ezin deula bilatu hiztegian eta definizio konkretu batetan azaldu. Identitateren parte bat denez, galdetzea zer da euskalduna izatea, zer da gizona izatea. Azkenean zure bizipenetatik abiatuta identitatea sortzen duzu, eta bakoitzarentzako ere oso gauza desberdina dira. Zer da, aita egitu ezatia, balore batzutan estea, abizen batek suposatzen duena, galdera asko suertatzen dizkian galdera bada. Ez dakat erantzun finko bat, baina bai argi dakatena da nire identitatean parte badala, guztiz gurutzatzen hauena, eta zintzakela pertsona bera ala izango balitz. Eta jazarpena, diskriminazioa, estereotipoak aipatu ditugu guke hasieran, oraindik ere hori da, ijito herriaren errealitatea? Kasu gehienetan bai. Argi dago, badaudela pertsona batzuk nire kasua bada, ez? Zu kalean ikusita etzen nukiena esango ijitoa dela, ez? Horrek ez daki, ez baldin nire familia zautzen edo horretikan. Horrek ere eramaten gaitu, askotan, hortaz jabetzea edo hortaz probestia norabaite ezkutatzeko eta jazarpen hori ez pairatzeko eta bizipen normaltasun baten bizitzeko, ez, azkenian. Baina horrek, nik uste oso argi adierazten du arrazakerian itzala. Horrek argi adierazten du, haindikan ere, badaudela diskriminazioa etxe bizitza hartzerako orduan, edo lamatean orkesterako orduan. Azkenean datu batzuk badiote, biztanlerian uneko 70 batek ez duela bere egunerokotasunean ijito bat ezagutzen. Horrek argi adierazten du ze estereotipo arrazakeria existitzen den gaur egun. Eta zure ustez hori guztia nondik dator? Izan daiteke behar bada historian zehar ijito herriari ezarri izan zaion fama txar horregatik, edo hori izan daiteke ondorioetako bat, edo arrazoietako bat? Ondorioetako bat da hori bakarrik askotan intzeten dela gauza txarrak egiten dianean, ez? Bakarrik kontuan hartzen dialako olako eginkizunak egiten dituzten familiak, ez? Eta gainontzekoak ez dira kontuan hartzen. Hau da, ikasketa dakaten ijito bat hori ez du kontatzen, emate du ja desberdina eta aparte dijoa. Bestetikan, azkenean, historian zehar, egon diren LG guztiak ez ijitoen kontra, egon diren guzti horrek azkenean ere eragiten du biztanleriaren pentsamoldean, eta azkenean ez ezagutza berak asko egiten du, nire ustez. Eta komunikabideetan, ijito ez zabaltzen den irudia, zer diozu horri buruz? Uste dut askotan izategiala paiazo bat, ez? Barriteko pertsonai bat, edo eta orduan balin bada norbait artista baten bat, ez? Orduan bai. Baina bestela, gehienetan izaten da, komunikadeetan agertzen dela, egon dela ezaki zer reierta, ijitoak izan dira, asko esaten dan zerbait dagoen dikan ere, ez? Azkenian anitza gea, eta hor aniztasun hori ez da agertzen, bakarrik mota bateko pertsonak agertzen dira telebistan, ez da bere irudi osoa agertzen. Zuek baduzue, ijitoek esan nahi dut baduzuela zuen idazkaritza fundazioa, ijitoen idazkaritza fundazioa, bere ala gainera Afrikak informazio gehiago eskainiko digu horri buruz, zuk bertan zitzaile bezala egiten duzu lan, zein da egiten duzu lana, zen lan egiten duzu bertan? Gu Donostian kokatuta gaude, badaude estatuan gehiago, baina ni justoki Donostiako bulegoan nago, bereziki lan enplegura dedikatzen gara, bereziki lanerako orientabideak emanez edo prestakuntzan, eta zehazkin ere lana da pixka digitalizazioan. Ijito pertsonak badagor oso agerikoa gelditzen den zerbait, eta da, oaindikan ere badaula bretxa digital hori, ez? Non ijito pertsonak mobila edo ordenagailua inondoz kontrolatzeak bate asko izten diena. Lan bide batzuetara edo
behaien egunerokotasunean egin barriko tramite batzutan, ez? Digitalizazioa, esan daiteke, ezta? Bai, are gehiago, ez? Kanpaina bera hola izena du, ez? Bai, hola izen dutu geno, bai. Brian, Ijito herriaren ikuspegitik ezagututa ulertu nahiko baldin bagenuke mundua, zer esango zen egoke? Bereziki gauza oso garrantzitsu bat esango nuke, eta da askotan hitz egiten dugu komunitate bakar eta homogeneo bat izango baliz bezala. Eta nahi hau oso garrantzitsu iruditzen zait argi gelditzea. Ez dago komunitate bakarra, ez? Eta badaude referente batzuk, Ejito erreferentiak edo askotan esaten dutena. Izen marko genuke Ejito komunitateaz. Osea, komunitateak pluralean, Ejito komunitate desberdina daude. Azkenean familia bakoitza desberdina da, zin dugu esan, ez? Euskaldun guztia dira zakize, ba ez. Ejito guztiak ez dira modu berdinean bizitzen. Noski daudela elementu haman komun batzuk, ez? Izan daitekena, hildako respetua edo oso zentralizatua, ez? Ospen edo oroimen hori, familiaren garrantzia, ez? Nuklearra edo. Baina nentzako garrantzitsuena esango nuke hori, ezagutu pertsona hori, ez? Eta ikusi ze balore dazkan pertsona hori, edo bere familian zer nolako baloreak transmitu dioen. Ijito izateagatik etiketa hori jartzen digute, baina azkenean familiako itzak mundu bada. Eta azkenean, historian zehar asko kendu digute, adibide oso garbi da gure hizkuntza bera. Europan gehiago oraindik mantentzen da, baina Espainian leheno Ejito zitzaiten zuten amingaina mozizien, ez? Eta oso gutxi mantendu da, oso gutxi. Orduan, horrek ere pixkanaka gure identitatea lapurtzen aritu dira. Orduan, oraindik zer Ejito zatea, galdera zaila da ez azkenean. Afrika, ikusiko dugu bideo bat? Bai, Gipuzkoako Ijitoen idazkaritza fundaziora junaz, eta horreuan Elin ere zain. Nahi dozue bideoa ikusi? Aurrera bideoa. Kaixo, Eli. Kaixo. Egunon. Egunon. Galdera bat, hau zer da, nun gaude? Bueno, Fundación Secretariado Gitano, Ijitoen idazkaritza fundazioa etorri zea Donostiko bulegoa. Hemen Euskadin beste 2 bulego dazkau, bat Sestaon eta beste bat Gasteizen. Baina kasu honetan Donostikoa etorri zea, así que sartu nahi duzute ikusi? Hombre. Eli, fundazioaren helburu nagusiak zeintzu dira? Ijito herrin kultura ezagutaraztie eta behaien eskubidiak nolabait beste guztienak bezala lortu ditzatela edo gertuatasun hori. Bai dala egile hemen eta beste herrialdetan bai, diskriminazio handile da herrialde honen ganako. Fundazionek 40 urte daramatza, ezta? Eta 40 urte hauetan, zer ikusi duzu aldaketarik, gizartean edo... Bai, somatzen da aldaketa bat. Nahi baino motelo, eta pixkanak aldatzen juteko, gure fundazioak iteuna da, kanpaina batzuk urtero, adibidez, Rosario Floresek parte hartu izan du, el tatuajek maz duele. Emakumezko kanpaina bat egin zan, gitanaz, en estereo, lehenko urtien izan zen digitalizazioa. Aldaketa somatu dugu? Bai, noski. Asko dauiteko, gauza pila bat daude indiken iteko. Gutxi gora bera, urtean zenbat pertsona laguntzen duzu eta zertan? Beitu, hemen Donostiko buleguen, 2004-en, gutxi gora bera, dauneko 250 lagun atenditu ditugu. Banakako ibilbideak ditugu, lan munduratze bide hortan laguntzeko. Hortako, bai ikuste deula, prestakuntza maila oso bajue daukebela, eta iteituguna die ikastaruk antolago. Azken helburua izango litzake lan munduratzie, porque ulertze deu lanan bitartez pertsonak beste jarrera badakela biziten aurrien, ez? Nahi deuna da pertsona pixket prestauta iristie, ikastarun bitartez parte teoriko bat eta parte praktikoa izaten da beti enpresatan. Gero, ja, diskriminazio kasueke tratatzen ditugu, Madrilen dakeu gabinete bat, esan dezagun, abokatuek hortan espezializaute daudenak, eta ite deuna da bitartekari lana, bai? Orduan, esan leike, Ijito komunitateak ondino oztopoak topatzen da bezala Euskal Herrian, ez?
Bai, oztopo gehitxo gainea. Ikerketa bat ontxe publikatu du Eusko Jaurlaritzak, eta egile esan da hor argi eta garbi ikustea. Gure artien oso ezezagunak direla ijitoak, lana bilatzakoen izugarrizko oztopu dituztela, ikastolatan nolabait segregazio hor da hola, jende asko kestula ezagutzen herri ijitue, hemen jaiuek, hemen bizidie eta gutxi dakiu behaietaz. Bai, Brian, eta gure artean ere hori ari ginen pentsatzen, ez da? 40 urte daramatza Idazkaritza Fundazioak, eta guk esate baterako ez genuen ezagutzen. Bai, ni orain dela gutxi artez pentsa ezagutzen nuenik ere. Askotan, bilatzen duzu, zehazki bilatzen duzu, edo askotan ere ezakizu da honik ere. Hortxe, lan interesgarria, lan ederra ari zarete egiten, eta